Herrian bizitzeko eskubidearen aldeko manifestazioa eginen da datorren apirilaren batean. Ildo horretan etxe bizitza denon eskubidea da lema daraman kantua argitaratu berri da. Merkatu bortitza, espekulazioa da bilbere gisa. Irantzu Idoate bertsolari gaztea izan da abestiaren sortzailea. Musikarien artean, Frigo musika taldeko Pascal Irigoyen, Bilaka taldeko Patxi Amoyet eta Xabi Etxeberri, eta Xabi Degain Willis Drummond taldeko basu jolea. Joanes Buffen grabaketa estudioan grabatu dute. Jendea manifara eta karrikara jaustea ere apirilaren batean, gu gure moldean eta dakigun moldean musikarekin eta kantuarekin. Herrian bizitzea dale. Bost abeslarik hartu dute parte ekimenean Andonio Jokiegi, Naia Zubeldia, Jurki Ekiza, Maialen Errotabere eta Marilu Lapeirak. Bideoklipa Sabina Urkaden eskutik etorri da. Kantua adostua izan zen, gero pertsia, eta gero izan kantari eta gero musika nola moldatu bat bestean notik. 2021ean 8.000 pertsona batu ziren karrikan lehen mobilizazio horrek bere haziak ere inditu, baina neurriak eskasegiak direla salatzen dute. Horregatik orain legeak zein politikak garatzea eskatuko da etxe bizitza eskubidea denentzat lelopean. Apirilaren batean hitzordua arratsaldeko 3etan Baionako suprefetura aitzinean. Salatzea egoera hori, azkenean onartezina dira, eta gu artista gisa eta hemengo jende gisa ere egoera honen biktima gira, eta guri da salatzea hori ere denen bezala eta horren kontra joaitea, ze azkenean beti berdinak dugu sufritzen hortan, eta gure rola da ere artista gisa hortan partatzea eta hori salatzea.